EH Bilduk adirazi du, Bermeoko EH Bilduren udal gobernuak alde zaharreko bizilagunei birgaitzelanak egiteagaitik sorzaizkien dirulaguntzak ordaintzen ari dela eta legealdia bukatu aurretik sor guztiak itatzea lortuko dutela. Bilduren hitzetan, 2007-tik 2008-era EAJ PNV udal gobernuan zegoela, berualak aldezarreko bizilagunei zeireu euro inguruko dirulaguntzak onartu zizkien birgaitze gaitik, baina dirulaguntza horiek ez zituzten ordain du. Gogoratu du Bilduk, 2007-2008 legealditik jasotako zorori ordaintzen ari da bilduren hitzetan EH bilduren udal gobernua eta epe laburrean sor guztia ordaintzea aurre ikusten dute, hartutako konpromisoa betez nabarmendu dute. EH bildu kasaldu du Bermeoko udalaren egoera ekonomikoa kontutan hartuta ahalegin handiak egin dituela EH bilduren udal gobernuak EAJaren legealditik jasotako sor horiek ordaintzeko, baina gutxika gutxika ordaintzen daudela. Egun, laurunda berrogeta marmila euro inguru ordain du dituzte eta gainerakoa epelaburrean ordaintzea ikusten dutela.